Gaurko aurrenekoa, Zarautz, ondo 21 kilometroko etapa bizi-bizia gogorra, guztira gaurkoan 6 mendate igo beharko dituzte 110 txirrindulariek. Behin irakatzi zenidan benetako unibertsoa, kanpora edatzen ez dela eta barnera handitzen omen dela. Gauza txiki eta arruntenak ezoikoak bilakatzen gaituztela. Gauza txiki eta arruntetan kabitzen dela unibertsoa. Itzuliko naiz, barnean dara bada korapioa desegiten dudanean. Itzuliko naiz, ariz beterik duda, motxila pizutsua guzti susten dudanean. Itzuliko naiz, zeru askorri dago gure aztarna ditun ondart sortara. Behin irakatzi zenidan pertsona zaurgarri bat,